Bueno, Lara, ekoizlea, gidoilaria, zuzendaria, zinegilea esaten baldin badugu? Bai, ondo, nahiko. Bai, horrek denak biltzen ditu, ezta? Bai. eta zinegilea ez da bere hortan nolabait ipuin kontalaria? Bai. Beste modu batera kontatzen duela, ez da? Bai. Nik esango nuke, hasi nintzenean, edo konektatu behar dut lanbidea txikitako gauzetara, esango nuke horretara konektatzen dudala, ez? Historioa kontatzera. Hori bai baneukan oso txikitatik barruan, ez? Eta asmatzen nituen eta aldatzen nituen historioak denbora guztian. Eta bai, eta orain egiten dugu beste elementu batzuekin, baina bai, beti gabiltza historioak asmatzen. Eta aurten ipuin magiko bat ere ekoitzi duzu, 20.000 espezies de abejas, oraindik zine aretoetan da, beraz, badukazue aukera, eta joan oso pelikula interesgarria, Maialen, ederra benetan. Eta nola sortu zen pelikula hori egiteko aukera? Pelikula hori hasi ginen lantzen 2018an, Esti Urresola zuzendaria zegoen gure ekoiztetxean erresidentzia artistiko bat egiten. Deitzen dena gela bat norberarena, Virginia Woolfen omenez. Eta bertan sortu zen, bertan etorri zitzaion ideia Estiri pelikula egiteko, eta guk geunden ondoan, eta orduan ezagutu genuen gidoia hasieratik, eta egin dugu ibilbide guztia ondoan, hasieran ez ginen ausartu esatera, guk ekoiztuko dugu, ze erresidentzia artistikoaren helburua zen proiektu bat idaztea. Sortzea, ez da? Sortzea. Baina handik urtebetera esan genuen, agian hasieratik egun bagara ondoan eta hain gustoko badugu proiektua, egon beharko gara ekoizpenean. Eta horraz izan abentura, eta gaur arte. Eta gidoia irakurri zenuenean, lehendabiziko aldietan, zuk zer sentitu zenuen? Nik beti aukindot konfiantza asko proiektuarengan. Genekien zerbait ona geneukala esku artean, zaila egiteko ere bai, ondo egitea eta nondik kontatu historio hori oso garrantzitsua zen. Eta hori, baina, gero, ez dakit, daukasunean zerbait horrelako pizkat magikoa, eta elkarbanatzen genuen gidoia eta jendeak hori ere irakurtzen zuen eta sentitzen zuen. Ordan izan da prozesua luzea, gogorra ere bai, baina izan da zenbait zentzutan ere bai erreza, mundu guztiak bezarkatu duelako proiektua hasieratik, bai. Eta ekoizle bezala, adibidez, eskua, gidoian eskua sartu zenuen zerbaitetarako, edo ez? Nola izaten da hori? Ez duzu hartzen gidoia eta ez duzu aldatzen, baina bai zara, ia lehenengo feedbacka jasotzen duena zuzendariak fase guztietan, gidoian, gero muntaketan, bai, eta bai, nik irakurri ditut, ez dakit, gidoiaren 11 bertsio, eta 11 bertsioetan eman du nire iritzia, eta bai, ez duzu saiatu behar zara ulertzen zuzendariak nondik egin nahi duen, gainera zuk ulertzen duzunez, nire kasuan zuzendariaren aizenez, ulertzen dudan ezer den lanbidea eta zeintzuk diren beldurrak zuzendari azarenean eta gidoilaria, hori ere bai oso argi izan, non dagoen muga, eta zer dan bera kontatu nahi duena eta nola lagundu aldozun beste pertsona bat, eta ez aholkuak eman zuk nahi duzun pelikula egiteko. Eta hor dago muga oso... Oso zaila, Muga oso zaila. Bai, baina, uste dute ondo egingo dela, ez dakit, igual ez. Pelikula grabatzea bukatzen denean, zinegile askok esaten dute, txarra pasada, orain txarrena hasten da. Postprodukzioa, banaketa, salmenta, nolako bidea izan da grabatzen bukatu eta zinema aretara iritsi artekoa? Zentzu batean esango nuke da, oraindik gelditu ez den lan bat, amaitu genuen grabaketa eta Esti hasi zen muntaketarekin. Eta lehenengo pelikularen bertsioa oso luzea zen, orduan hor nire feedbacka gehi beste jende askorena, joan zen Esti eta editorea pelikula laburtzen, eta heldu ginen Gabon aldera, eta orduan bidali genuen lehenengo lekura pelikula izan zen Berlineko zinemaldira, eta orduen jaso genuen baiezkoa, eta horrek endu zizkigun behar genituen agian pare bat hilabete gehiago pelikula ondo amaitzeko, soinua, guztia. Orduan,
esan genuen, baina, bueno, Berlini ezin diogu ezetxe esan. Eta eskerrak. Bai, eskerrak. Eta gero Berlineko bertsio hori, orduan egin genuen, izan genuen ondoen bertsio bat Berlinerako, baina gero Estik eta taldeak jarraitu zuen lanean, pelikularen soinuan, batez ere. Eta estrainaldia Berlinen, sekulako izan zen, sari eta guzti, nola bizi izan zen dituzten egun horiek, aparraldi horiek? Guretzat izan zen oso handia. Gu ekoiztetxe txiki bat gara eta Berlin bada beste mailako jaialdi bat eta, bueno, sorionez, Gariza Filmseko neskak, jo ginen jaialdi hasieratik eta pelikula estrenatzen zen jaialdi bukaerarantz. Orduan izan genuen horrela aklimatatzeko denbora eta jo ginen beste pelikula batzuk ikustera aretora, orduan ikusten genuen nola egiten zituzten beste lantalde batzuk aurkezpenak eta nik daukat oso oroitzapen polita. Batez ere izan genuelako denbora, urduritasuna jeisteko eta eguna heldu zenerako nik asko disfrutatu nuen, bai. Ze ona. Bueno, orain hemen daukagu zine aretoetan, hemen Euskal Herrian, etxean ikusi da, ze sentsazio, orain? Oso pozik. Bai, azkenean horretarako egiten dozu lan, eta gu egon gara 5 urtean pelikulan lanean eta ikustea heldu dala eta heltzen dala ikusleetara eta funtzionatzen duela, jente hunkituta hori irtetzen dela zinetik, asko idazten digute, bi egun pasata gero, oraindik nago pelikulan pentsatzen, eta hori bada zerbait ez dana beti gertatzen, eta oso zaila da, orduan gaude oso zoriontsu. Kuerdaz, film laburra ere aipatu nahiko nuke hori ere arrakastatxoa izan delako. Besteak beste esan egingo dugu, gaurko albistea da, ezta? Korto Gijon jaialdian film labur onenaren saria jaso duela. Bai. Beste bat, ezta? Beste bat, bai. Egi esan, orain gaude bi proiektu hauekin oso, ez dakit, aro gozo bat bizitzen ari gara. 12 urte eta gero, ekoiztetxe bezala, eta dena etorri da batean, eta Kuerdaz izan da beste proiektu bat oso ederra, Canesen estreinatu genuen, eta, bueno, beste amets bat, ez dakit, bai, badira oso zaila zen Canesen estreinatzea, 2000 eta 700 film laburren artean aukeratu zuten guk ekoiztutakoa, ez? Eta, bueno, hori ere, eta orduan gaude orain, 20.000 espezies de abejasekin lanean eta batean albistea, ez? Kuerdazek sarioa jaso ez dokinon edo bestean, ez? Eta, bueno, polita. Hau ere Estibaliz Urresolak zuzendu du. Zer izan zen historia honetatik harrapatu zintuena? Historia honetatik ez di kontatu zidan, horrela. Eta esan nio, polita izango litzateke egitea. Eta gero heldu zen momentua, ez daki diru laguntza batera aurkezteko eta esan zidan aurreko gunean, baina lara hau zer, eta esan nion, ekoiztuko dugu, ez? Eta horri bili ginen ekoizten Katz Estudioko beste neskekin, Ana eta Itxasorekin, eta Esti berak ere badauka ekoiztetzea, Sirimiri Films, eta inen nolako triunbirato bat, emakume piloarekin, hemen ere, hor daude protagonistak, ekoizpenean, eta zen gaia, esango nuke bi proiektuetan gauzarik zaiena zela protagonista aukeratzea. 20.000 espezies de abejasen Sofia Otero eta Kuerdazen Begoña Suárez, ez? Begoñak egin zuen pelikula 91 urterekin. Orduan, horrelako protagonista bat izatea, bueno, arriskutsa, baina gero... Ze kontrastea, batetik bestera, Bai. Polita. Bai, zure ekoizle lanak ari gara momentu honetan aipatzen, baina zuzendari lanak ere egin dituzu, denok gogoratzen dugu Nora, zuk zuzendutakoa. Non dago Nora hori? Zure lehen esan duzu Kuerdaz ia ahaztuta zeneukanean sari bat irabazi duela, orain Nora, non daukazu Nora orain? Norak oraindik ematen dizkigu sorpresak ere bai. Bueno, egongo da, agian ezin dut esan, baina, uste dut ikusiko dala berriro. Esan, esango dut? Esan. Bai. Bueno, ez dakigu, bai. Uste dut ETV bine mongo de Uriela, gaztelerazko bertzioa. Hori da, ez dakit esklusiba edo zer. Oso ongi, oso, mira, badakigu. Ez dakite, orain jarri beharko dute. Hori da. Bueno, horretarako bali madu. Eta Nora, hori, oso polita, eta hau baino lehen, martxo ingurua, jaso genuen e-mail bat, Berlinen gundela,
lankide batek, Lara, ez dakiz zer, nora txinan eman nahi dute. Eta ni, parkatu? Nora txinan eman nahi dutela. Eta ni, bale, nora txinan, ez dakiz zer, eta orduan batzutan, eta eman zuten txinan, Sangaien eta ez dakit non, eta egin nuen bulegotik olako izketaldia online, eta bueno, norak esango nuke, road trip bat da, eta ez da oso arrunta, eta nik uste pelikulak ere izan duela olako ibilbide bat, ez? Nahiko berezia, berak ere bai. Pelikula honi buruz esan zenuen garrantzitsua dela emakumei buruzko istorioak kontatzea. Nola lortu zenuen pelikula honekin hori egitea? Bueno, oso zaila izan zen pelikula honekin hori egitea, pelikula egitea izan zen oso zaila, ez? Gero, hain da polita eta gozoa, mundu guztia pentsatzen duela prozesua izan zela oso erreza, ez? Baina, esango nuke izan dela ekoiztugun pelikularik zailena, ez? Zergatik? Kontatzen duen hori, segunetan nork irakurtzen duen edo nork ikusten duen, ematen du ez duela ezer kontatzen, ez? Eta orduan, pizkan nire defentsa zan hori, ez? Batzuetan emakumeo kontatzen dugunean nahi duguna, erabakitzen da hori ez dela garrantzitsua edo horrek ez duela merezi pelikula bat, ez? Eta hori izan zailtasun oso handi bat. Bueno, 20.000 especies de abejas, cuerdas, Nora, zinezale hontzat ezagun egin zinen Un otoño sin Berlin lanarekin. Gure ere antxe dago, zer izan zen zure lehen lana edo opera prima izan zen? Lehen luzea izan zen Un otoño sin Berlin. Eta hori bai ikusten dutela, ikusten ditut argazkiak eta ikusten dut umetxo bat, ez? 29 urte nituen zuzendu nuenean. Eta bai hori izan zen gure lehenengo esperientzia, ekoiztetxe bezala ere bai, zuzendari bezala, eta hor bai ematen zuen dena jarri behar genuela, ez? Bestela ez zela egongo beste aukerarik pelikulak egiteko, ez? Eta bai horrek egiten du hori lehenengo aldiaren energia, presioa dena, bai. Eta zer sentitzen da hola pantalla handian zure lehen opera prima ikusten duzunean? Bueno, ez dakit, ni gogoratzen dut estreinatu zen zinemaldian, Victoria Eugenia Aretoan, eta nengoen hain urduri, nituen hankak dardarka, ahotsa, eta behin hasi zanean pelikula, eta ikusi nuenan altande osoa aktorea geundenan pizkat goian jarrita, ez? Eta hasi nintzenan ikusten pelikula funtzionatzen zuela, ez? Bai, agian barre egiten zuela publikoak edo isiltasun bat sortzen zela, bai izan zen oso sentsazio handia, ez? Eta polita ere, bai, horra hasi zen, ez? Pizkat dena, ez? Eta, bai, lehenengo paseetan benetan konturatzen zara zer egin dozun. Eta, ni behintzat egoten oso urduri, bai.